Estepan, ni naiz. Geratzeko deitzen dizut. Malenen izena daraman fundazio bat sortza bururatu zait. Zer bururekin? Zer da, hitz egin behar dugun gauza importanteari. Nos vamos de viaje. Nora? Noiz? En 2 días. Kolonbiara familia bizitatzera, Jessie. Zer? Eta zergatik ez didazu galdetu? Maiteak, alia ekartzen dikokora. Baina zuk ez duzu erantzukizunik zait. Maiteren istripu bat izan zen. Eta zure arrebaren ere bai. Baina, zer egiten duzu hemen? Nigandik iesi abil, ze alabadon gure arteko zitzegin behar dinago. Hemen egin genuen lehen aldiz. Komisariatik. Badakite egun pare bat libre hartu dituzula. Baina jendea behar dugu hemen. Kaixo, izpatxo! Kaixo? Ester? Denbora litxo bat pasatzera etorri naiz. Inork ez du jakin behar gure artekoa. Sekula ez. Inork ez du jakingo. Sekula. Esan egin nionik niri, atxunen bitxiena. Abai? Ondo pentsatu eta honen atzela erabaki nuen. Bitxi batzuk lapurtu zizkizutela salatu zenuen. Ba, agertu egin dira. Eskerrak! Arazoa da zeuen baserrian topatu dituztela. Zatu inaiz, arreba. Baita hiere. Nire bere ama gehiago naukia aita baino. Nahikoa du! Nire etxea du, eta nik izan dagoa egingo duzue. Bestela... Bestela zer! Bestela...